Nik Gernikan sariak banatu dituzte Gernika Lumon. 2022 urte honetan, 3. aldiz ospatu den Nik Gernikan ekitaldiak baditu bere saridunak. Ostalaritza hoberena, Zeppelin tabernak eskuratu du, auzoko dendaren saria Gorostiza arraindegiarentzat izan da, merkataritza berritzailaren saria berriz Irazabal ferreteriak erdietzi du, eta merkataritza ibilbidearen saria La Elorrianarentzat izan da. Ekitaldia Maitane Uriartek gidatu du, bera izan da aurkezlea, eta bertan, besteak beste, Jose Maria Gorroño Gernika Lumoko alkatea egon da. Ferreteria Irazabalen Eneritz Irazabalentzako sarian banatu duena Gaizka Muniategi Gernika Merkatari elkartuen zuzendaria izan da. Gorostiza arraindegiak Denis Gorostiza eta Miren Aintzane Gorostizak hain zuzen Ana Ormaetzeren eskutik jaso dute saria. Bestalde, Zeppelin tabernak Inigo Magunagoikotxearen eskutik jaso du saria. Eta La Elorrianari, Alberto Arejitari, Jose Maria Gorroñok eman dio saria.